Bazen behin Nekane izeneko neskatxa behartxu bat, etxezar batean bizi zen, eta kantatza zuen gogoko. Bere etxean, telebistarik ez zuenez, kaleko leiho batetik ikusten zuen auzokidaren telebista. Bertan, ahotsa ikusi zuen, eta han parte hartzea erabaki zuen. Buzoian utzi zuen bere eskuritza, eta hau sorpresa hartu zuena, ahotsan parte hartzeko gonbidatu zutenean. Izugarrizkoa ziren telebistako estenatokiak eta platoak. Neskatoa harrituta zegoen. Sarrerako korridorean beste neska bat ezagutu zuen, Mireia. Ez zuten elkarri ongi begiratu, arerioak baiziren. Ez zara lehenengotik pasako. Hori ikusiko dugu. Jende asko pasa zen, eta guztiek oso ongi kantatzen zuten. Don't stop, make it clap, DJ almost picked this up tonight. I'm a fight, so we see the setting line. Y al escuchar el eco de tu voz, surgen las notas en mi interior. Nekane eta Mireiari elkarrekin lan egitea tokatu zitzaien. Proba guztiak gainditu zituzten bi neskatzek, eta finala iritsi zen. Bata bestaren aurka egin behar izan zuten. Emaidazu berriro ongi etorria, zuzara nire poz guztien iturria. Emaidazu berriro ongi etorria, gelditzeko natorreta. Kantatzen hain gustura egon ziren azkenean lagun egin zirela. Enpate egin zuten, eta egundoko diru zaparrada jaso zuten bientzat. Mireiak diruri beharretzuenez, guztian Nekaneri eman zion, eta trofeoa berak hartu zuen. Biak pozaren pozez joan ziren ospatzera. Created using Powtoon.